Kaixo, bideo honetan ariketa batzuk ebatziko ditugu. 10 gramu azukre uretan disolbatu ditugu. Pizka bat ur gehitu dugu disoluzioaren volumena 120 cm kubiko izateko. Kalkulatu disoluzioaren kontzentrazioa gramu litrokotan adierazita. Lehendabizi datuak idatziko dugu. Azukrea da kasu honetan solutua. Solutuaren masa ikur honen bidez adieraziko dugu. Gero disoluzioaren volumena. Ikur hori erabiliko dugu. Datua jarrita, orain dagokion formula erabili behar dugu. Eta idatziko dugu. Disoluzioaren kontzentrazioa gramo litrokotan adierazteko erabili behar den formula hauxe da. Koian jarri behar dugu solutuaren masa eta behan jarri behar dugu disoluzioaren volumena. Solutuaren masa ezaguna da, 10 gramu, eta behan jarri behar dugu disoluzioaren volumena. 120 cm kubiko. Baina kontuz, ezin dugu horrela jarri. Zergatik, formula honetan litro jarri behar dugulako. Beraz, ezabatuko dugu formula honetatik. 120 cm kubiko hauek pasatu behar dugu litrotara. Horretarako erabiliko dugu bihurketa faktorea. Litro bat 1000 cm kubiko dela, dakigunez, bihurketa faktore honetan jarriko dugu baliokidetza behar dugun moduan. Zentimetro kubikoak kendu nahi ditugu, beraz jarriko dugu behan. Eta litroak jarriko dugu goian agertu nahi ditugulako. Eta orain, baliokidetza. Litro bat 1000 cm kubiko dira. Zentimetro kubikoak simplifikatuko ditugu eta horrela litroak lortuko dugu. 0,12. Eta orain bai, jarri aldugu 0,12 litro. Kalkulagailoan egingo dugu eragiketa eta emaitza 83,3333 ematen digu kalkulagailoak, baina moztuko dugu emaitza eta jarriko ditugu lehenengo bi hamartarrak. Beraz utziko dugu horrela. 83,33 gramo litroko. Emaitza dela azpimarratziko jarriko dugu kartu baten barrua. Ariketa honetan ehunekoa erabiliko dugu. Laborategiko ontzi batean, etiketan, 110 azukrea eta dentsitatea 1,05 gramo zati zentimetro kubiko jartzen du. Kalkulatu zenbateko volumena hartuko dugun, 2 gramo azukre behar bat dugu. Lehendabizi datuak idatziko ditu. Disoluzioaren kontzentrazioa 100-tan adierazita dago, 110. Dentsitatea D. Eta solutuaren masa 2 gramo izan behar dela esaten digute. Ariketa ebazteko erabiliko dugu alde batetik kontzentrazio 100-tan adierazteko formula. Eta beste alde batetik dentsitatearen formula ere erabili aldugu. Formula hauetan datuak ordezkatuko ditugu. Dentsitatearen formulan ezin dugu daturik ordezkatu. Galdetzen digute hemen behan daukagu. Beraz, volumena kalkulatzeko lehendabizi disoluzioaren masa behar dugu. Eta justu lehenengo ekuaziotik lortu aldugu. Beraz, hemendik aterako dugu disoluzioaren masa eta bere balioa ezagutu ondoren ordezkatuko dugu hemen. Disoluzioaren masa hemendik ateratzeko pasatu behar dugu beste aldera biderkatzen. Eta orain, 10 horiek kenduko ditugu hemendik eta pasatuko dugu beste aldera zatitzen. Horrela, disoluzioaren masa izango da. 2 × 100 = 10. Emaitza, 20. Disoluzioaren masa denez gramoak dira. 20 gramo hauek
ordezkatu aldugu orain dentsitatearen formula. Eta horrela disoluzioaren volumena lortuko dugu. Volumena askatzeko, behan dagoenez, pasatu behar dugu beste aldera biderkatzen. Eta orain hemendik volumena askatzeko, kendu behar dugu 1,05 hau eta jarriko dugu beste aldean, baina zatitzen. Kalkulagailuan egingo dugu eragiketa. Eta emaitza, 19,04 da. Zein unitatetan jarriko dugu volumena? Erabili dugu gramu, sentimetro kubiko, formula honetan, beraz, volumena derrigorrez sentimetro kubikoak izan behar dira. Ba, horixe da gure galderaren erantzuna. Eta beti bezala emaitza dela azpimarratzeko, karratu baten barruan jarriko dugu. Disoluzioei buruzko areketan, lau formula hauek erabili ahal ditugu. Datuak eta galdera kontuan hartuta aukeratuko ditugu batak ala besteak. Eta ariketa mota asko daudela ikusiko dugu. Baina egia esan, bakarrik lau formula hauekin ariketa guztiak ebatzi ahal ditugu. Beste batetik, uraren dentsitatea jakin behar dugu. Formula honekin batera jarriko dugu uraren dentsitatea. Gramu bat sentimetro kubikokoa dela. Ba, urrengo bideora arte. Agur.